eskatu duta denok dakigu zer den arxipielago bat. Irla mordoska bat, aldi berean elkarren gandik aparte eta elkarren gandik hurbil. Eta itsasoak bereizten ditu eta itsasoak batu ditzake. Ba, gure kasuan antzeko zerbait da. Hainbat disiplinatan aritzen garen artista edo artisauak elkartu ginen eta konturatu ginen irla bat ginela bakoitza, ez da. Pianoaren irlan, hor daukagu German Ormazabal, txistuaren irlan, Gariko Ezmendizabal, txeloa eta eskusoinuaren irlan, Peio Ramirez, ninen honi bersoaren irlakoa naiz, Belen Ibarrola irudiaren irlakoa, lehendik elkar ezagutzen genuen, tarteka kolaborazioak egin genituen bata bestearekin eta bar, baina bueno, ez genuen nolabait esateko artxipilago osoa denok elkar ezagutzeko aukerarik izan. Eta emakizun honetan hori izan dugu, batez ere opera irlatik Ainhoa Garmendiak laguntzen digu, eta bueno, ikuskizunean bizkarrezur bat badago artxipilago hori zer den aurkezten duena, baina ez da oso bizkarrezur esan dezagun sendoa. Batez ere, emanaldian bai Peio Ramirezen piezak, baina batez ere dagoena da 19. mendeko euskal ondareko abestiak kantatzen dituela Ainhoa Garmendiak bere ohiko ahotsarekin. Normalean operan kantatzen den baino bibrako gutxi horrekin segurazki letrako sortu ulertzen dira. Lehenengo zarian horiek kantatzen ditu, bai Iparragirreren abestiak, edo Alabaita, edo Oinazez, edo Hautsoa zehazkan, holako 8-9 abesti kantatzen ditu lehen zatian. Eta bigarrenean, bukaera aldera, Ainhoa Garmendiak kantatzen dituena da gaur egungo abestiak. Joan den 40 urtetako abestiak, ba, esate baterako Laute jatu, edo Salvadorren heriotzean, edo Euskal Herrian euskaraz, edo Ilargia. Eta helburua da, azkeneko 6-7 abesti horiek publikoak ere Ainhoa Garmendiarekin batera kanta ditzala. Hortik sortu behitzen hasieran ideia, gero forma ematen joan gara, baina hasierako ideia zen, ia lortzen dugun jendeak ere kanta dezala Ainhoarekin batera. Hortik, ba, espresio andaluziarra izan daitekelako eta elea, ba, gure hitza, gure berba, gure berba dalako. Eta nondik hartu dugu hitza eta nondik hartu dugu berba, ba, bi poeta ikoniko, bi poeta garrantzitsuen gandik, euren hitzekin bideratu egin dugu gidoi bat, eta bi poeta horiek erabiltzen ditugu ikono bezala bi kulturen arteko harremana nolabait eszenan irudikatzeko, eta bi poeta horien munduen harreman emozionalak ere pixka bat ba, jendearen ganatzeko. Momentu emozional poetiko handia sortu egiten da, bi munduek hiru modutan irudikatzen ditugu. Lehenengoa da hitza, mundu horien hitza euskal munduan bertsolari batek ere bere imperfekzio perfektuekin irudikatu egiten du, Jon Mayak. Mundu andaluziarrean, ba, kantaora batek, Ana Salazarrek, kanta hori izugarri potentea. Gero, gorputza, munduen gorputza, bailaora batek, Angela Carbajo Delerak egiten du andaluziar munduan, eta dantzari batek, Arkaitz Paskoaksek osatzen du euskal munduan. Eta gero musika aldetik, atmosfera musikala, ba, Piti, bere gitarrarekin, prodigioso bat, ba, hor daukagu ba, andaluziar mundua irudikatzen bere gitarrarekin, eta Gorka Hermosa, euskal akordeoile nazioarteko mailakoa, ba, euskal horrek Gorkak ba, osatzen du atmosfera musikal euskal